Ariketa honetan, ematen diren zatiki algebraikoak deskonposatu behar ditugu. Deskonposatzeko zatiki algebraikoak deskonposatu behar dugu zenbakitzailea eta izendatzailea. Zenbakitzailea deskonposatzeko betiko pausoak, aurreko galderan egindakoak, jarraitu behar ditugu. Hau da, biderkagai komuna albada atara. Hurrengo pausua izango litzateke, biderkadura nabarmenen bidez, biderkadura moduan, eroberretura moduan idatzi. Hau da, deskonposatzen dugu zenbakitzailea. Ikusten dugu biderkagai komuna bai dagoela, hori da lehenengo pausoa. Biderkagai komuna atera. Biderkagai komuna x gehi bat da. Orain, gai biak geratzen dira x gehi bat horrekin zatituta. 5 ken 2. Zati, behian ez dugu biderkatuko. Biderkadura moduan konbeni zaigu ustea simplifikatu ahal izateko amaieran. Hau da, zatiki algebraikoen simplifikazioa egiteko, deskonposaketa egin behar dugu zenbakitzaile eta izendatzailean. Ez ditugu biderkadurak burutuko, azken momentura arte. Orain, ikusten dugu, x gehi bat, 5 ken 2rekin biderkatuta geratzen dela, hau da, 3, eta behian, biderkadura egin gabe, 2 bider x gehi bat geratzen da. Ikusten duzu, biderkagai bardina agertzen dela biderkatzen zenbakitzaile eta izendatzailean. Hau da, alditugula zatitu x gehi batekin zenbakitzailea eta zatitu x gehi batekin izendatzailea. Emaitza 3, erdi izanik. Hemen ere, pauso berdina jarraituko ditugu. Zenbakitzailean aldugu biderkagai komunatara? Ez. Biderkadura nabarmen baten emaitza da? Ez. Ezin dugu gehiago deskonposatu. Behian, ezin dugu gehiago deskonposatu, ezin dugu biderkagai komuna atera, baina ikusten dugu itxura hau nabarmen ikusten dela, hau da, hemen akarratu gehi bekarratu ken 2 ab eran ipiniko dugula, hemen x jartzen badugu, x karratu ediko dugu. Eta hemen 6 jartzen badugu, 36. Hemen x eta 6 berriro jarrita, hau da, a eta b berriro jarrita, badakigu a dala x, b dala 6. Orduan, kenketa hau, aldugu, adierazpen hori, aldugu ipini, x ken 6 karratu moduan. Orain, ikusten dugu, zenbakitzailea x ken 6rekin zatitu aldala, emaitza bat izanik. Eta behian, x ken 6rekin ere zatitu alda, x ken 6 geratuz. Hau da, zatiki algebraiko hau era laburtezinean.